Klima aldaketa arintzeko zein egokitzeko plan integratua prestatu du Gernika-Lumoko udalak. 2050 urteari begira, Gernika-Lumoko udalak klima aldaketa arintzeko eta klima aldaketara egokitzeko plan integratua hasi da prestatzen. Ekintza plan horrek Gernika-Lumoko udalaren ibilbide orria ezarriko duela jakinarazi dute Gernika-Lumoko udaletxetik, nazioartean eta autonomia erkidegoan ezarritako berotegi efektuko gasen emisio murriztapen helburuak lortzeko. Horrez gain, energia efizientziaren bitartez energia aurrezteko ere egin dute, baita energia berriztagarriak ezartzeko, edo udalerriaren erresilientzia eta egokitzapena handitzeko. Udalak urteak daramatza 2030 agendaren bitartez jasangarritasunean. 2019an berriz larrialdi klimatikoa deklaratu zutela jakinarazi dute eta horrela ekintza klimatikoko politikekiko konpromisoa erakutsi zutela. Lehen urrats moduan, 2020an klima aldaketaren eta energiaren diagnostikoa aurkeztu zutela jakinarazi dute. Udalaren energia kontsumoen eta emisioen maila ezagutarazteko eta klima aldaketak udalerrian sor zitzaken inpaktu nagusiak aztertzeko, 2022 urte honetan hasiera eman dio klima aldaketa arintzeko eta klima aldaketara egokitzeko plan integratu honi. Horrela, udalerriaren diagnostikoan sakondu nahi duela jakinarazi du udalak eta ildo estrategiko zein funtsezko ekintzak ezarri ere. Udalerriak klima aldaketari egiten dion ekarpena murrizteko zein udalerriaren erresilientzia areagotzeko lan egin du. Testuinguru honetan, udala Urban Klima 2050 proiektuaren parte dela dioten eta Euskadiko klima ekintzako proiektu handienetako bat dela. Horren bidez, bere lurraldeko klima aldaketara egokitzeko lan egingo duela jakinarazi dute. Klima aldaketa arintzeko eta klima aldaketara egokitzeko plan integratuaren garapenak partaidetza plan bat barne hartzen duela diote, udalerritako hainbat eragile interesdunen parte hartzea aurreikusiz. Prozedura honen bitartez, udalerriko errealitatea egokituko den eta Gernika-Lumoko eragile sozial eta ekonomikoei erantzungo dien plan egingarri bat garatzea lortu nahi dela azaldu dute. Udalak partaidetza saioei buruzko informazioa zabalduko duela jakinarazi dute, saioak egiteko egunak hurbiltzen direnean. Plana Euskal Autonomia Erkidegoko jasangarritasun energetikoaren legearekin bat etorriko dela aipatu dute, eta lege horrek udalerriek betebehar zehatzak ezartzen dituela. Halaber, planak ere Euskal Autonomia Erkidegoko trantsizio energetikoari eta klima aldaketari buruzko etorkizuneko legeari buruz une horretan dagoen informazioa kontuan hartuko duela aipatu dute. Legeak bultzada gehigarria emango baitio klimaren eta trantsizio energetikoaren aldeko ekintzari, Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoaren maila guztiei. Plana egiteko, bukatzeko, udalerriko teknikariek eta politikariek Global Factor eta EDE Ingenieros enpresen laguntza teknikoa izango dutela azpimarratu dute. Udalak, klima aldaketa arintzeko eta klima aldaketara egokitzeko plan integratua 2022ko urte amaierarako amaituta izateko lan egiten ari da.